Urte asko lan egin dut, oan jubilatua nago. Papera buruz hitz egingo dugu, paper mota asko izaten dira, nik gehiena izatzen dutena da periodiko papera. Biziko gineakela paperik ez dut mundu batian. Zaila. Oso zaila. Gehiagotziak edo gutxiagotziak. Asko guzti dute papera gutxi erabiltzen bat dugu, basuak ugari pingo dira. Ez da gila. Hoi ez da gila. Askotan loditasuna baldin badute 7-8 zentimetroko loditasuna, paperera joten dira, papera egiten. Eta, beste egurra zarratzen den lantegietako sobrantiak bai, papera egiten joten dira, eta, oso gutxitan baso osua hartu eta dena paperetara joten da. Basua botatzen da, eta izaten du erabilpen bat, egur batek, neurri bat zuteko egurrak erabilpen bat, beste neurretakoak, neurri txikile egutuak, papera egiten oso importantia da. Gaur egunean erabiltzen da 10-tik 4 gutxi gora bera, fabrikatzen den paperan 10-tik 4 egurrak egiten da, eta 10-tik 6 paper zarrak egiten. Paper zarra errekuperazio oso importantia da. Irureun. 1000 tonelada sartzen baldin baditu errentegiko fabrikan sartzen dira bezala, 1000 tonelada paper egunean, 300 tonelada zakar. 300 tonelada zakar dira 12 kamioi hauri. Egunero. Papera ura bakarra duenek, ez du beste. Papera eta ura. Zer da, paper zara eta ura. Paper zarra eta ura. Tintak endua du. Paper horri bat ditxe saiatuko beha. Oikio, bakido bezala jateko. Paper gixio berror. Egila? Paper gixio ber. Lide! A ver, hola hartuta. Zuk uste? Nik karretonea sare bat, alambrezko da. Pasta hau, honen gainean zabaltzen badugu, ura azpira jongo da, hor gehartuko da, eta papera ina da. Bakarra inbertu dira, lehortu. Eta papera ina geratzen da. Eta nik itxiar mostra bat egin dut. Papera. Da, nik itxiar egin duten papera. Hola, seko gehatzen da. Angel, ila horri idatzi ote daiteken galdetzeute? Hemen idatzi, gaizki. Gaizki izatik oso zakarra da. Otura baino lodi batekin. Bai, hoi da. Esan duzu beneak gutxi xamar. Papera egiteko, berro guaitik gutxi jo. Ura gehiago. Eta pasta gutxi. Bakarra egunetik bat behar dut. Zea, papera, fibra, gainontzekua ura. Beste da ez ditzake ondo zabalduko.
Eta honek daka, nik uste dut, igual, gehiago gona igual da, ez dakit, begira egia eta ez dut. Probak eta jakingo dugu.